Kaixo kazetaguneko lagunak, gaur bideotutorial desberdin bat dakarkizuet. Ziur azken aste hauetan adimen artifizialarekin sortutako irudi dibertigarriak ikusi dituzula. Geratu eta nola sor ditzakezun ikusiko dugu. Nik ChatGPT erabiliko dut, baina proba hauek beste tresnaren batekin egin ditzakezu. Gakoa prompta ondo idaztea da. Horrela deitzen zaio irudia sor dezan idazten dugun deskribapenari, eta zenbat eta argiagoa izan orduan eta emaitza hobeak lortuko ditugu. Irudiak lortzeko garrantzitsua da guk lehendabizi zer irudi bihurtu nahi dugun txatera gehitzea. Horretarako gehi ikurra aukeratuko dugu eta cargar desde el ordenador hautatuko dugu. Irudia kargatuta dagoenean prompta idatzi ahal izango dugu. Lehenik Pixar Disney estiloko irudia eskatuko diot. Horretarako familia baten argazkia kargatu dut eta deskripzioa idatziko dut. Oraindik euskaraz ez duenez ulertzen, erdaraz idatziko diot. Minutu batzuk itxaron beharko dugu, baina segituan gure irudia izango dugu deskargatzeko prest. Orain anime estiloko bat eskatuko diot eta horretarako katu baten argazkia igoko dut. Eta azkenik, prompt konplexuago bat probatuko dugu. Akzio figura bat sortzeko eskatuko diot bere osagarriekin. Apur bat itxaron eta segituan gure argazkia izango dugu. Eta hau da dena, orain badakizu nola sortu zure irudiak. Probatu estilo desberdinak gehien gustatzen zaizuna aurkitu arte, eta emaitzak ez bazaitu konbentzitzen, saia zaitez berriro. Hori bai, ChatGPTek adibidez 3 proba utziko dizkizu doako planean. Bideoa gustatu bazaizu ez ahaztu gustoko duten batea eta gure kanalera harpidetzea. Hurrengora arte.